Eta datozen minutuetan zehar Nimesen burutu duten proiektua egingo digute, beraz, elkarrizketarekin hasteko konta iguzue. Zer egin duzute Nimesen? Nimesen joan ginen proiektu bat egitera eta bertan Nimeseko eskola batekin zinema proiektu bat egin genuen. Proiektuan elkarrizketa batzuk grabatu egin genituen eta gero editatu genituen programa batekin. Primera, eta konta iguzu, nola kontatu zizueten irakasle proiektu honen berri, pixka bat, nola enteratu zineten zer egin bat, nolakoak izan ziren hasierako pauso horiek? Bueno, lehenengo egin zutena izan zen, laugarren mailako ikasle batzuei proiektua ofrezitu eta gero bilera batzuk egin zituzten, pues, gauza konkretatzeko gehiena hirubide burutu ia proiektu guztia, orduan izan da nola opari bat. Ez dugu ia ezer gu egin edo opari bat izan da gehiena. Bueno, gauza batzuk kontutan hartu zuten, adibidez, gure ingeleseko maila hartu. Eta portaera. Bai. Hori da, azkenean 8 ikasle zarete, ez, okerrezuan nago, zakit haiek aukeratu zituzten, bai. Zuek aurkeztu zineten voluntarioki, pixka bat nolako izan zen aukeraketa? Esan duen bezala, gauza batzuk kontuan hartu zituzten ingelesa eta jarrera bezala, uste dut bi horiek importanteenak izan zirela, eta media handiena zutenak atal horretan ofrezitu zieten bidaia egitea eta horiek joan ziren. Eta konta iguzue, Nimesen joan aurretik, imaginatzen dut, klasean aurretik lanketa bat egingo zenutela, pixka bat proiektua prestatzeko eta dena antolatzeko aurretik. Zer egin zenuten hemen eskolan aurretik? Galdera batzuk prestatu genituen elkarrizketan gero galdetzeko. Primera, eta han egon zareten egunetan zehar, zer egin duzue, edo pixka konta iguzue bidaiaren laguntzena? Lana egin dugu baita ere, baina baita ere pixka bat turismo kulturala egin dugu. Adibidez bertan, Nimeseko kolizoa bizitatu genuen, foroa eta Nimeseko monumentu asko. Izan dugu denbora ia gauza asko egiteko, lan egiteko, gure kabuz guraso edo familientzako opariak erosteko, ikasteko, gauza asko egin ditugu bertan. Eta konta iguzue, han elkartu zareten ikasleek, zinema inguruko ikasketak egiten dituzte, pixka bat zuekin alderatuta, ikasketa mota desberdinak. Nola moldatu zarete hain? Nolako harremana izan duzu? Hortako ikasleak oso jatorrak ziren, erraza zen beraiekin hitz egitea, igual ingelesarekin zailtasun batzuk izan ditugu, baina ondo egon gera. Askok esfortzu oso handia egiten zuten gaztelaniaz hitz egiten saiatzen, eta harrera oso ona eman ziguten. Eta konta iguzue, elkarrizketak grabatu zenituzten bertan, imaginatzen dut horretarako galderak prestatu behar zenituztela, konta iguzue, nolako galderak egin dituzue edo zer gaietaz hitz egin duzue hain? Hitz egin dugu zinema ataz, adibidez, zein da bere direktore favoritoa, pelikula favoritoa, zergatik aukeratu zuten zinema ikastea eta horrelako. Oso ondo. Eta ingelesa esan duzuenez, proiektuan garrantzitsua izan da, ez? Nola moldatu zarete ingelesarekin? Naiz eta batzuk gaztelera zuekin, nola moldatu zarete? Oso ondo. Joan ginen gehienok ingeles on bat dugu eta ondo moldatu gera ingelesez hitz egiten. Gero esan dezakegu ere, egin dituzuen gauzak, pixka bat eskolan egiten dituzuenekin, pixka bat ezberdinak direla, ez? Elkarrizketa grabatu dituzue, hori normalean egiten ez duzuen zerbait, eta horretarako ere, gailuak, mikrofonoak eta horrelakoak erabili behar izan dituzue. Bai.
gehiena grabatu genuen kamera batekin eta mikrofono batekin, eta noski ez da guk hemen irudien egiten dugun betiko gauza bat, orduan bai zerbait espeziala izan zen. Bai, zailtasun batzuk izan genituen. Normala da, eta konta eguzue, grabatutakoarekin orain zen egingo duzue, ja editatzen ari zarete, eta gero lan hori erakusteko asmorik duzuen, edo? Bertan editatzen bukatu genuen, eta printzipioz Erasmus, Europara bidali behar dugu bideoa, eta hortik aurrera ikusiko dugu. Eta eskolako gainontzeko kideek, bidaia egin dutena galdetu dizuete, interesatu aldira, edo erakutsi aldiezu nolakoa izan den emaitza. Bueno, galdera batzuk egin digute, baina Oso informalak, ez da izan zerbait prestatua. Ea nola pasatu genuen eta horrelakoak. Eta ez dakit zer iruditu zaizuen, eskolatik kanpo horrelako proiektu bat egiteko aukera, ez? Azkenean ikasterakoan beti ohikoa gaude eskolara etortzean, markotu sartu, eta gero ja hemendik ateratzea, listo, ez dakit horrelako esperientzia gustatu altzaizuen, eta zerbait ikasi alduzuen. Bai, oso esperientzia polita bat izan da. Gainera, hain erraz lortzea ez zailtasun handik izan gabe, pues, ez da hemen egiten dugun betiko gauza, oso polita izan da. Eta esperientzia guztiaren balorazioa egin da pixka bat, zer izan da bidaionetzat edo esperientzia gehien gustatu zaizuen? Niri gehien gustatu zaidana da beste ikasleekin hitz egitea. Niri izan da egin ditugun gauza ezberdinak egin ditugula, eta ez dela beti izan berdina, ez da izan beti eskolan edo beti kultural edo beti gure kabuz. Gauzak ezberdinak egin ditugu, orduan barietatea. Primera, Mikote, eta elkarrizketarekin amaitzeko konta jazuen pixka bat. Beste ikaslei horrelako esperientzia batean parte hartzea gomendatzeko zeniekete, edo berriro horrelakorik egiteko aukerari izango zenute, berriro parte hartzea gustatuko litzaizueke? Bai. Esan dut guztiarekin geldituko gara, beraz, mila esker, eta beste proiekturik baduzu ere, guk ere hemendik zabalpena emango dugu. Beraz, eskerrik asko. Zuri.